Jainkoak egun ondeizula dizkide. Paskoko 50 aldia. Pasko igandean hasi eta Pentekoste arte, 7 asteko 50 eguneko denboraldia du, Kristau elkarteak. Kristo jaun piztua bere erdian duela, eta itagandik arnasa, espiritua isurtzen diola, gogoratzeko eta handikiro ospatzeko. Piztuera igandea, eta Pentekoste bitarteko 50 egunak alaiki eta pozkarioz ospatu behar dira, jai egun bakarra bailiran, zioen San Atanasiok 4. mendean. Lehen astea berezia izan da. Pasko igandea 8 egunez luzatzen duen astea, 8. Evangelio kontatzen dutenez, Jesus piztua zela ikasleak hartu ziren egun hartan, asteko lehen eguna, juduentzat, kristauentzat jaunaren eguna, gure igandea. Egun hartan diot, Kristo piztuak bere jarraitzailei ikusarazitako seinaleak eta haiek izandako bizipen miresgarriak gogoratu ditugu. Horrela argi ikusi zuten, gurutzean hila zen Jesus egiaz bete-betean bizi zela. Eta kostaba zitzaien ere, erabat sinetsi zuten, Jesus piztua zela eta jainkoak denen jaun egina zuela. Hauxe izango zen, hortxe egingo zuten berri ona. Horretxen testigu gartxu izan ziren bere odola isurtzeraino. Haie bezala, egia hori sinetxiko zutenak ere, jainkoak adiskidezat hartuko zituela irakatsi zuten. Kristok denentzat irabazitako salbamenean partaide izango zirela. 50 aldiko 7 igandetarako hautatua diren evangelio zatiak entzunez, eta hausnartuz, guk ere bizi dezakegu, eta gozatu, Pasko bizipena. Lehenengo, 2. eta 3. igandetan, Jesus piztuaren agerraldiak kontatzen dituzten zatiak entzun ditzakegu aurten ze urtean San Joanen evangeliotik. Asteko lehen egun hartan, igande ilunabarrean, bildua zeuden ikasleak etxe batean. Sartu zen Jesus eta adiskide agur egin zien, shalom, pakea zuei. Eta eskuetako eta saiatzeko zauriak erakutsi zizkien. Jesus berbera zen, gurutzean hila, orain bete-betean bizirik, ikasleak pozkarioz bete ziren. Jesusek doainik handiena egin zien, da eginkizunik ederna eman. Aitak, ni bidali nauen bezala, nik zuek bidaltzen zaituztet. Eta arnasa botaz esan zien, hartzazue Espiritu Santua. Zuek pekatua barkatzen dizkiezuenei, barkatuko dizkie jainkoak ere. Zue barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Espirituak eraginik, jainkoaren adiskidetasuna eraman behar zieten denei. Une hartan, ikasletako bat, Tomas, etzegoen etxean. Lagunek esan zioten jauna ikusi dugu. Ezin zien sinetxi. Berak ikusi behar zuen da hiltzezuluetan behatza sartu. Urrengo igandean, berriz ere agertu zitzaien agur bera eginez. Shalom, pakea zuei. Tomasi esan zion, ekarri behatza. Onamen, eskua. Ekarri eskua sartu nere saietxean, eta ez izan siniz gogor. Siniste dun baizik. Orduan egin zuen Tomasek, fede aitorpen nagusia. Kristau izateko ezin bestekoa den aitorpena. Ene jauna eta ene jainkoa. Jesusek esan zion, ikusi nauzulako sinetxi alduzu. Zorionekoak ikusi gabe sinesten dutenak. Igandero, eta bereziki Pasko igande hauetan, guk ere izan dezakegu bizipen liluragarri hori. Jesus ikusi gabe. Jesus piztua gurekin dugula ikus dezakegu fedeari esker. Eta begien aurrean ditugun seinalei esker. Gu Jesusen izenean bilduak egotea, evangelio entzutea, ogia zatitu eta Jesusen gorputza jatea. Guk ere pozkarioz bete behar dugu lehenengo ikaslea bezala, jauna bizi dela eta geurekin dugula sumatzean. 3. Pasko igandean, Jesus piztuak bere ikasleekin izandako otordua kontatuko digu evangelioak. Galileako itsasertzean gertatu zen. Txalupan ziren ikasleak, gau oso zarrantzuan, deus ere harrapatu gabe.
Egun sentia norbaitek esan zien ertzetik, bota sarea eskuin aldera, eta harrapatuko duzue. Bota zuten, eta hainbeste arrain zekarrenez, ezin zuten atera. Ikasleetako batek antzeman zion, nortzen da esan zion Pedrori, jauna da. Lehorreratu zirenean, sutxingarrak ikusi zituzten, eta arrain bat gainean eta ogia. Jesusek gonbidatu egin zituen. Zatozte gozaltzera. Inork ez zion galdetu nortzen. Bai zekiten Jesus zela. Horra adiskide, Kristau Jesusek berak igandero egiten digun gonbita. Zatozte jatera. Bere hitzez eta gorputzaz janaritu nahi gaitu Jesusek. Igandero. Laugarren Pasko igandean hartzaiona jartzen digu evangelioa begien aurrean. Bere bizia gure alde eman duen hartzaiona. 5., 6. eta 7. Pasko igandeetan, Jesusen azken agurra despedida adieraziko digute evangelio zatiek. Aita gana doa. Mundu hontatik igarotzea burutuz. Baina ez gaitu mezurtutziko. Ez da gure gandik aldenduko. Gurekin eta gure artean izango da beti, bere espirituaren bidez. Ona adiskide nolako egokiera dugun Paskualdian, fede esperientzia sakona eta bizkorgarria bizitzeko. Paskualdi emankorra izan dezagula. Izan ba, ongi eta hurren arte.